Ikusentzunezko arrunt baten grabazioan, pertsona bakar batek egin ohi ditu bideokamerak eskatzen dituen lan guztiak. Baina arraldia teknikoki zaila denean, laguntzaile bat hartu ohi du. Kamera laguntzailea. Kamera laguntzailearen lana izaten da arraldia fokatzea. Gaurko lantegian, kamera operadoreak eta haren laguntzaileak egiteko diren fokatze ariketak eta kamera mugimenduak praktikatuko ditugu. Has gaitezen! Hitz egiten ari diren bi pertsona kanpoko kontrakanpoan, plano finkoan hartzeko moduan kokatuko dugu bideokamera. Egoera dramatikoa honako hau izan daiteke. Aurrez aurre ikusten dugun pertsonaia hitz egiten ari dena fokaturik edukiko dugu. Bukatzen du jarduna. Beste pertsonaiak buelta ematen du, nahikoa haserre. Haren aurpegia fokatuko dugu. Hitz egiten du. Bestearen erantzunak irauten duen bitartean, fokua dagoen gunean edukiko dugu. Bukatzen du jarduna. Atzean gelditu den pertsonaia fokatuko dugu orain. Hark erantzun egiten dio. Bideokamera mapa baten aurrean kokatuko dugu zoom bat egiteko hiri baten izena eta neurriak erakusteko. Mapa ohol baten gainean itsatsita dago. Oholari pertsonaia batek eusten dio. Zuma bukatzean bideokamerak gorantz egiten du oholari eusten dion pertsonaiaren aurpegia behar bezala fokaturik erakutsi arte. Sigisaga dabilen pertsonaia bati, alboko trabelin baten bidez jarraitzeko beharko ditugun elementu guztiak prestatuko ditugu. Pertsonaiak ibilbidea bukatzean, zoom bat egingo dugu aurrerantz pertsonaiaren bularreko plano batez bukatzeko. Horixe izan da guztia gaurkoz, adiskideak. Ez ahaztu egindako ariketak grabatzeaz. Ezin hobeto etorriko zaizue eta akatsak zuzentzeko eta egindako aurrerapenak ikusteko. Aio, adiskideak, izan ongi.